Kaixo, Mariano Lejartalaz. Bat egin gure dut osasun arloko langilean alde antolatu den kanpaina honekin. Nire ekarpena, Mariano Lejarreta klasikaren maillota hau, datorren astean egingo den subastarako oparituko dudana. Eskaintzarik handiena egiten den personari dedikatuko zat. Eutzi gogor, danon artean lortuko dota. Un fuerte abrazo para todo ese personal comprometido. Ni bezala, zu ere, geratu zaitez etxean.